Kaixo, zemu zaudete gaurkoan? Begira, gaurkorako ideia berri batekin gatoz, bai? Txotxongiloak egingo ditugu oso modu errezean, eta erabiliko dugun materiala, batipat izango dira eskuak, bai? Gero zenbait material gaineratuko dizkiogu txotxongiloak egiteko, baino importantena edo garrantzitsuena zeuen eskuak izango dira. Horretarako, hauek nire eskuak, baino gonbidatu ditut esku batzuk, gaur, bai? Hortik sartuko direnak, sartu eskuak, bai? Eta gure esku gonbidatukoekin txotxongiloak egingo ditugu. Kaixo, eskuak. Lehenik eta behin aurpegiak egingo ditugu, bai? Ikusi, halako aurpegiak egin daitezke zeuen eskuekin, jolastu ezkeo. Kantatzen aldute esku hauek? Kantatu eta guzti egiten dute, bai? Ikusi, materiala eskuak izanik eta irudimen handiarekin txotxongilo asko egin ditzakegula. Eta musua? Musu eta guzti ematen dute eskuek, bai? Esaten duguna beti, materiala baino irudimena dela garrantzitsuena, bai? Bueno, ikusi ditugu eskuek egin dituzten aurpegiak, baina eskatuko diet gaurko esku gonbidatuei animaliren bat egitea. Ze iruditzen, elefante bati, bai, deitzen badiogu. Elefantetxo, sartu. Oi. Lotxatia da gure elefantea gaurkoa. Sartu. Hortxe gure eskuekin egindako elefantetxoa ikusten duzue. Trompa eta guzti, eta soinu eta guzti dator, bai? Ikusi duzue, elefantearen aurpegi egiteko, orain begitxo batzuk erabili ditugula. Ez baituzu alako begiak oso erreza dira egiten gomatxo batekin, eta bi pelotatxo edo bi marrazkitxoekin, egin ditzakezue. Bai? Eta ikusi, zer nolako, elefante dotorea egin daiteken, bi esku soilekin. Bai? Eta behin eskatzen hasita, ze iruditzen elefanteari sorgin bihurtzea eskatzen badiogu. Ez dakit interesatuko zaion alako erratz bat, baina elefantetxo sorgin bihurtuko altzara, ikusi zure erratza. Baina sorgin egalaria, Ara, ikusi. Bai? Azten olako sorgina, bai, bueno, maitakorra, muixu eta guzti eman dit, bai? Baina ikusten duzue, besoa errazten ari dit, bai? Ikusten baduzue, eta begiratzen badiozue, bai? Begiratzen baduzue zuen armaioan, seguro alako hostailuetan, edo panpina artean, edo dena delakoetan, aurkitzen dituzuela zenbait elementu pertsonaiak egiteko, bai? Erratxiki bat dala, edo pentsatu, eta gero frogatu eskuekin da seguro txotxongilo pila aurkitzeko gaitzaretla. Eta, begira, nik hementxe daukat alako bolatxo bat, bai? Por espanezko bolatxo bat da, baina seguro zuek egin dezakezuela etxean lokazuen pelotatxoren batekin edo. Sartu diogu makiltxo bat, por espanezko bola honi, bai, txotxo bat izan daitekena. Eta ziruditzen eskuei eskatzen badiegu, bai, tori eskutxoak, bai. Pertsonaia bat egitea. Ez dakitzen nolako pertsonaia, igual pertsonaia txikitxo bat, hor dago esnatzen ari da, bai. Ikusi. Bai, hor gure pertsonaia berria, bai, esku soil batekin, eta burutxo batekin egindakoa, bai, kaixo, bai, uste dut dantza eta guzti egiten duela, bai, beste esku batekin. Dantza egingo aldezu? Oi, katarroa dauka, bai, dantza pixka bat egingo aldezu, beste eskutxoarekin, bai, ikusi dantzan ari da. Bai, eta txalo eta guzti egiten du, ikusi bezue, oso ondo, bai, egia esan oso ondo ari da, txalo egiteko moduko, bai, dantza bat egin digu. Eta egan egingo aldezu, egan, ez dakit hau sartzen den, bai, animatuko dugu pixka bat, egan, ez, lasai, ez, beldurtu zaigu, animatu ingo dugu, lasai. Venga, 1, 2, 3, eta egan egitera, 2, 1, 2, 3, oso ondo ikusi, txori egalari bat erekin daiteke eskuekin. Ikusten duzue, ze modu errezean, eskuak erabilita egin daitezken ere txotxongiloak, ezta? Material berezirik behar gabe. Bueno, hauek nire eskuak eta esku gonbidatuak gaur aurkeztuko dizkizuet, ze jabea badute, esku hauek, sartu eskuak,
Roberto White txontxongilolariarenak dira, hementxe dagoena, eta berak lagundu digu gaurkoan, eskuekin nola egin daitezken txontxongiloak azaltzen, ezta? Oso modu errezean, eta bueno, oain zuei tokatzen zaizue, jolastea, aurkitzen dituzu elementu txikiekin txontxongiloak egitea, eta kontatuko didazue. Nik hemen uzten zaituztet, muxo handi bat bidaltzen dizuet, eta hurrengora arte. Agur!